Eskerrik asko. Gaurko honetan, 3. urtez jarraian Urnietako udalak abian jarri duen parte hartze, aurrekontuen inguruko parte hartze atalari dagokionez, 17tik aurrera udalak diru partide bat ezarri dauka herritarrek bereien proposamenak egin eta bereien inguruetan, herriak gune desberdinetan aktuazio, inbertsio txikia gauzatu ahal izateko, esan bezala partida bat jarri ditugu, ezta? 2017 1.000 euro izan ziren, 2018 125, 2019 150. Eta logikoki datozen urteetan kopuru hori ere goraka joan barko luke, arrazoi simple bategatik, herritarrak bereien proiektu kopurua konsolidatzen doaz, gero eta antzekoak edo kopuru gehiago aurkezten dira eta aurkezten den proposamenen kalitatea ere gero eta handiagoa da. Hau da, dakizunez, parte hartze prozesu honetan herritarrei aukera ematen zaien proposamenak egiteko. Ondoren udaleko hirigintza departamentuko ardura teknikoek egiten dute lehentasun urrenkera eta hortan komentatu digute teknikariek zailtasunak izan dituztela zerrenda osatzeko garaian, zerrenda bat baino gehiago osatzeko gaina proposamen on jaso direlako. Orduan, horrek ere esan ditugu baita datozen urtei begira, printzipioz, diru partidek ere handitzen joan barko direla, herritarrek egindako eskeroi kontutan hartu ahal izateko. Bestalde aipatu behar dena da baita ere, gero Jorgek aipatuko dituzen diren proposamen zehatzak, baina parte hartze honetan bideratzen diren 150.000 euro hauetatik kanpo, udalak dauzkan bere ohiko aurrekontuetan edo eta gerakinetik atera daiteken diruarekin, baita ere zerrendan dauden hainbat ekintzari egiteko ere, ez konpromisua, baina bai, evidentemente, belarriak eduki behar ditugu eta herritarrei egiteko eskerak egia esan da oso interesgarriak bezala konsideratzen dira eta egingarri moduan ere egin beharko lirateke. Esan bezala, parte hartze prozesu urtarrilaren 8 eta 28 bitartean ospatu zen eta horrek urtetan egin dugun bezala herritarrei irisgarri bihurtzen saiatu gara parte hartze prozesu bera ahalik eta modu berrazenean parte hartu ahal izateko. Horretarako jarri ditugu eraikin publikoetan hainbat postontzi, hainbat urna, hain zuzen ere, gero baita ere kaleetan 10 gure auzo desberdinetan jarri ditugu baita ere postontziak, egin ditugu parte hartze karpak bi egunetan, urtarriaren 18-an, eta gero baita ere udaleko web aplikazioaren bitartez eta herritarrek proposamenak aurkezteko aukera izan dute. Badatu zaizuen txosten horretan agertzen dira kopuru zehatzak, hain zuzen ere karpetan 56 karpen jaso dira, buzoi eta kutxetan 52 proposamen, webgunean 33 eta komunikazio edo telefono aplikazioan 30. Orotara izan dira 191. Horiek behin aztertu eta ikusita parte hartzeko eskatzen zaizkien irizpideak betetzen zituzten zenbat ziren, azterketa hori egin da, horietatik 167 ontzat ematea, ontzat eman ditugu, aurrek urtean baino 10 gehiago, aurrek urtean 157 izan ziren, baina nabarmentzeko da 167 proposatzaile horiek 1220 proposamen aurkeztu dituzten. Beraz, proposamen kopurua desente handitu da. Esan bezala, proposamen horiek benetan oso interesgarriak. Aurreneko urtetan, horrendikan jendeak ez zuen ondo bereizten zein ziren, ero Jorge ipatu bezala, lehiak eta horretan edo konkurso horretan parte hartzeko zein ziren irizpide nagusiak, eta egiten ziren proposamen asko egin ezingarriak ziren. Ez zituzelako irizpideak betetzen. Aurten, kriba oso gutxik nolabait kendu zaio. Proposamenetako asko egingarri moduan konsideratzen ziren. Beraz, jendeak jaderikan hasi du otxura hori hartzen, ze proposamenekin nola egin eta bar, eta bar, eta bar. Orduan ikusit hori patzeko dela, guretik eskarrak eman badezkiogu herritarrei egitako lan horrengatik, eta gero baita ere gure hirigintzako departamentu buruari ere berak egindako lanarengatik, berak egindako hausnarketa prozesu horretan, lehen eratze horretan, azkenean 150.000 euroak 9 proiektuetan banatzea planteatzen da.